Yoga irakaslea zira amets. Jaguntxo, kesu gorrian dintzauzu, zure kurtsoetan hasi denetik, bizkateko minak dituela edanez. Amets hasita, iruna bertsu zorziko tikia. Zurekin ez delain erresia jakizu, kesu urbildu eta jarri nauzu izu. Bizkarreko min hori ez da grabe aizu, lepotik gorakoak pasabazaizkizu. Banik mindut denetan, gorputza barnean. Sustut yoga kurtsotik sartzen naizenean. Idei hain ona etzen izan azkenean. Etzanik egoitea itzen gainean. Bizkarrak hiltzera eta atzak ilargira, barkazazurra muntxo teknika hori da. Orain minduzu baina lasai zaite tira, 5. urterako pasatuko dira. Klientak ukaitea duzu beti xede, ta reklama egiten zira oso trebe. 5 urtez segitzea, zaila zait alere. Gorputzan minuk gaindut eta moltsan ere. Moltsasak elan duzu ongi atxikia, ta harentzat onena da pizu txikia. Ene arrebak lantzen du osteopatia, nahi baduzu orduzu bere zenbakia. Barka zenbaki hori etzata inporta, irakurrik gabere nahi nuke bota. Anaia eta arreba nolako borroka, zergatik denak dira Ramuntxoren kontra.